Hementxe gaude, Bakeira bereteko zonan, Pirinioetako lautadarik altuenetakoa da, 1800 metrota gaude. Berezkoa da hemengo lautadadean jende askoren xarma eukitzea, bai eski trabesian hasi nahi dutenarentzako, bai eski munduan, snowboard munduan, hasiera hori euki nahi dutenentzako, raketen eskursioak egiteko aukera hori izatea ere bai, eta gero mutikozkor edo haur txikila dituzten familiarren erakargarritasun hori oso berezia da bereteko lautada hau. Iniziazio zona edo hasierako zona hori beti ere izaten da berdea gehiengoa, eta bestela lautada malda txiki batean. Gero hortikan urdinea, urdinatik gorrira eta gorritik beltzara. Maldaren arabera izaten da, zailtasunak. Orduan, ondo hastea komenigarria da, berezkoa dalako berde batean ondo superatzen bali maiz, gero urdinean hobeto sentituko aiz, eta urdina superatzekoan gorrian ondo sentituko aiz. Beretek duena da iniziazio zona bat, non bere zailtasun txikilarekin hastea izaten da printzipalena. Gero ere daukagu beste telesila emblematiko bat, Erreina izena duena, eta berak aramaten digu goruntza, non hor bere beste kolore duten pisten parte hartzea da printzipalena. Badaude hemen oso klub importante batzuk, kompetitiboak direnak, eta beretek daukana da behaientzako slalongo pista bat prepatuta, non astebururo etortzen dira horrela entrenatzea, eta gero olimpiko mailan eta atera nahi duten mutikozkorren ikasketako lekua hauxe izaten da.